Arratsaldeon nene lagun maiteok. Tira, ezin dut agurtze modu hau erabili. Irakasle zaharra dirudit. Beno, zertan ari ginen? Bai. Horrela hasten zituen irakasle honek bere kakarraldoentzako tokia saioak. Lasai lagunak, ez dizueguta dirurik eskatuko. Zuen arreta bakarrik nahi dugu. Beraz, nene lagun maiteok? Araba, ezin dut esaldi hau burutik kendu. Beno, hor dugu kirkiltxo kasatuntunaren aurrean eguneko txorakeriak entzuten. Arratsaldeon kakarraldo eta kakarraldoak. Zuen aurrean berri emaile belardialea freskoak diren bi berriekin. Zertan ari ginen? Zuekin zuzenean, Sumendi agentzia nagusia beti zutan dagoelako horrela deitua. Hasi gaitezen poliziaren abisu batekin, egunkari banatzailea den Elena Postontzi gaztearen bila dabiltza. Itxuraz, sitxabatiz egozkion diruak nektarretan xautu ditu, txikia da, marraduna eta hankek ez omen diote uste. Gaizkileren berriren bat dutenak zuzen daitezela poliziaren edozein bulegotara, eta orain kakarraldo lehertegi kiroldegira joko dugu. Ikusen zule maiteok, Lasto Izpi eta Estentxuri taldeen arteko futbol partiduaren azken minutuan gaude eta kopako finala jokatzen ari dira. Ufarten Lasto Izpiko horrelariak baloia bereganatzea lortu du eta handoa denak emanda. Eskuinetik ezkerrena, ezkerretik eskuinera, baloia beti honetan. Orain erdi zerdidoa, atezainaren aurrean dago eta egundako hostiga eman dio baloiari, zuzenean golera eta gol! Ze gola! Jokuz kanpo otezen ba, ez da pentsatu ere! Legezko gola zen, eta Lasto Izpiak futbol elkartea, Belardiko txapeldun suertatu da hirugarren aldiz. Golaren parekoak izanagatik berriz ere Belardiko txapeldun! Ziur gaude, Lasto Izpiaken garaipen honek hautsa asko arrotuko duela. Ederki ba, zorionak hemendik Belardiko txapeldunari. Primeran egin duzue! Hi-ha-ho, Estentxuri ondoa jota dago! Eta orain, ikusen zule maiteok, futbol zelaia utzi eta beste kirkinak biztuta dauka telebista. Guztiok jokatzen dugu lotoan edo loteria. Kaixo model. Telebista ikuste! Begira! Entzun duzu, hitz klabea esan du. Altxorrak eskuratu egin behar dira. Iturri fidaezin ezkotatik jakintugunez, altxorregi jakintxuak esan du Frankensteinen gaztelua. Joan eta ezin itzuliko gaztelua dirudi. Ez, etorrite ezin joanekoa. Zeroriko ezekoa. Sartuta ezin irtenekoa. Joan eta ezin itzulikoa da. Ona hemen Kuniberto Pipertua zalduna. Horrek zaldun bide lapurra zenean, ostu egin zuen altxorra. Eta ondoren zekendu zen garaian eskutatu. Nebada. Hauek izan dira Ze altxorrote da, loterian eta lotoan jai daukat, baina altxorrarekin agian aberastu egingo naiz. Altxor kontutan lehenengoa naiz izen ematen. Gainera Frankensteinen gazteluan ziur nago badela nire. Zirintzain gaude! Ni hemen ezpanengo etzen nukete zer eginik izango. Nire buru argiari esker gazteluko planoa grabatuta gelditu zain. Beno, hauxe da Frankensteinen gazteluaren planoa, orain bila joatea bakarri falta da. Ez zara uste bezain tontoa. Apaltasunez esan behar bada ere, jakintxu txiki bat naizela uste dut. Zu jakintxu. Elza txakurrentzako liburu batean irakurri nuen gaztelu hoietan mamuak, espirituak eta txakur gaiztoak izaten direla. Xofelek ez du arrazoi faltarik, zuetako inor baldu esperientziarik edo badaki mamuak nola tratatu? Lelokeriak, ez dago mamurik inon ere, txakur gaiztoei dagokionez berriz, nahikoa eta gehiagi dugu xofelekin, eta edo zer gertatut ere, formula magiko bat dut. Xofel dirudiena baino tontoagoa da, baina zure formula ere aldrebeza izango da. Zuek biok ikusi orduko mamueki ez egiten dute. Ezagutzen dudan esaera zar batek ala dio. Dirua ez da gauzarik onena, baina larrialdian zaudenean, bai egokiena. Ez alduzue denok berdin pentsatzen. Hemen inguruan ibiliko da Satamairu satelitea. Garrantzi gutxieneko kontuak gurekin entzuko dituzue, baina guk garrantzitsu egiten ditugu. Gauza garrantzitsua baitira norberak azpian ezer ez dagoela ahazten duenean. Telebista kongia setzen du, urdaila zerez betea dagoenean. Orain, gaiztoaren Hau harrapaketa. izugarria da, azkenean merezi duena emango diote. Gure imagina, ez gure kamera, lekuko izan zen. Begira nola pasako den motozale amorratu hau bere trastea jota lehertu beharrean, txilibituei ere errespeturik gabe. Gelditzeko! Lagundu! Flotadora ekarri, lagundu! Intxaurra hauek hamar musu baino hobeak dira. Jaunok, hemen duzue landare zorriaren esnea jaizten txapelduna dena, wilki huile! Landare zorriaren esnea oso elikagarria da, baina nik nahiago ditut neure intxaurtxoak. Gainera eta azken finean, aurrei dagokion esnea edatea ere espaitago ongi. Eta orain, jarrai dezagun gauza goxoak jaten. Lehen aipatu dugun berria ematera goazkitzue berriz ere. Altxorregi jakintxoak esan digu. Erregoke gaizki oporraldi bat hartu eta gaztelu horretara joango bagina.
Ona hemen Frankensteinen gaztelua, beldurretatik hurbil dago eta ospe handia du, batez ere bere ate... Eta hor altxor bat dagoela, entzun aldut. Lotoaren zenbaki faltsuak eman beharrean, gaztelua zehazki non aurkitzen den erakutsiko dizuegu. A gehi B, A, B, ken, deren Horrekin txaur bat merezidu. Bera, hobeto pentsatuta, atzaparkada bat ere bai. Baina zer dau? Ze galdu zaizue zuei bioi hemen? Telebista den tokia gelditu bertan. Lo egiteko ez da oberik bertan. Alde etxe honetatik badakizue, hemen ez duzuela sartzerik. Polizia, lagundu, lagundu! Tira, ez dukain besterako, agurtzera bakarrik etorri gaituk. Eta gainera, zer du gure aurka? Azken finean elkarrekin egin genizkian etxe eraikuntza planaiek. Gaur goizean azukrezko karakolatxo bat jaten ari ginenean, pentsatu diagu agian irekin gauza berriren bati ekin diezaiok egula. Beraz, gauza berriren batean hasteko asmoa duzue. Ziur nago ez dela ongi irtengo baina, kondaidazue zer plan duzue. Legez kanpokoa ez da izango, Ideia izugarri bat daukagu. Parte hartzen badu kakabo lan egiteak. Kontuak mamia zeukak, ire gustokoak diren kakaueteak ez zebiltzak urruti. Itzarete balituko Frankenstein gazteluan dagoen altxorraz. Ez aldian nik esan, honik kakaueteak aipatu eta burua pizten zaio. Zutan astea bakarrik faltadik. Engainatzen jakiteko taktika prestatu behar diagu. Alaskan urre bila baino jende gehiago egongo du. Bila dezatela beste ekalik eta leher egin arte, baina aurkitu bakarrak egingo du, eta hori gu izango gara. Zatozten nire buruara! Bien bitartean, bada denbora pixkat gure lagunek estalpetik gurdi atera zalditxori lotu eta irten direla. Aurrera, hemen azten da altxorraren bilaketa. Guazen zaldi baldarra. Arre, arre, eta ongi zateko. Ea, abestialai bat. So ein Schatz ist eine Reise wert. Ein Abenteuer ist nie verkehrt. Wir wollen uns mal was Tolles trauen. Gespenstern und Geistern auf die Finger hauen. Macht euch gefasst auf eine lange Nacht. Heute wird mal richtig losgemacht. Volle Kraft voraus, heute bist du Peter im Geisterhaus. Hey du Gespensterschar, aufgepasst, wir kommen. Ruckzuck, her mit dem Gold, wenn ihr noch etwas leben wollt. Wenn ihr nicht spurt, dann seht ihr blass aus. Hor doaz gure lagunak altxor bila. Edo benetako beldurra zer den ikastera. Izan ere, dabiltzan tokiak beldur pixkat ematen du. Arkaitz zorrotzek eta pasabide estuek harri bihurtutako narrazti beldurgarrien itxura dute. Ongi irtengo alzaile. Beno, espero dezagun. Baina mutilak zergatik isitasun hau. Hau baitela zulo iluna. Beldurretako inguruek zerrikusi handia dute honek duen izenarekin. Ferdika hotsa eta kantua galdu ditu. Zalditxok ezin du animarekin. Eta denek ere nahiko lan badute elkarrengana hurbiltzen. Tolpasek frenoari ematen dionean. Hemen amaitzen da gurdi ibilaldia. Oinez jarraitu behar dugu. Horixe behar genuen. Honaino bitartean zalditxoko songi ekarri gaitu, baina aurrera bide txarra dago eta jarraitzeko beldarra beharko genuke. Tira, zalditxo, ez daukazu gurdi eraman beharrik, kendu trasteak eta hartu patxada. Primeran. Hau lasaitasuna, traste horiek min ematen dute eta kentzeko amorratzen nengoen. Aizue, non da maiketakoaren otarra? Orain ere jatean pentsatzen, nik etxera joan nahi dut. Txakurra zara eta ez olioa. Altxor kontutan eta beldurraren aurka honen asagartarta da. Nahikoak esatu zarete, ezkara ona denbora pasetorri altxor bila baizik, eta orantxe bertan horretan hasiko gara. Berriz ere generalaren egiten. Tolpasek arrazoia du behingoz eta gaztelurantza biatuko gara berehala. Horrela beraz, gure lagunek adore moduko zerbait lortu, eta izerdi patxetan harri eta egur artean ibili ondoren, kartel handi bat aurkitu dute, eta ondo doazela antzeman diote. Hontzaren portua 3 kilometro, beldur den da 5 kilometro. Zer dio hor? Oti bilkari Amerikarrentzako kartela. Hontzaren portua pasa behar dugu. Frankensteinen gazteluari beldur den da deitzen diote. Baina 5 kilometro, bide luzea da. Beraz, atsedenaldi bat hartzea proposatzen du. Hau bai dela ideia hona. Ez dago bidean geldialditxo bat baino gauza hobeagorik. Halere, nektar basoerdi batekin asko zobeto geundeke. Zatoz, Tolpas? Zer moral klase dau. Ez aldakizue gelditzean erdoldu egiten dela eta bizioaren azera dela? Zer nahi duzue, edo zein kakarraldo zaborrero altxorra ostutzea ala. Altxorraren irla filme egin genuenean, 7 orduz ibili ginen eta leher egin amaitu genuen.
Berriz ere ala moduz amaitu beharko duzu. Hor datoz Oskar lurrondatzailea eta Randy eta Jukel gaiztoak. Non daude? Han behan. Ziur asko hoiek ere altxorraren bila datoz. Asko zobeta, aberats eta ez betiko leslardak. Bai, jauna, Frankensteinera doaz. Eta zer limontre egin behar dugu orain. Isildu, tolpas pentsatzen ari da. Itxaro pixkat. Arazora, Sherlock Holmes detektibe handia bezala hurbildu behar genuke. Bere lupata Watsonen laguntzaz beti lorratz beroenak jarraitzen zituelarik. Behin filme batean ikusi nuen, baina orduan Watson dotorea zen azaltzen katarroa zuelako eta eztarria zaintzen oean gelditu beharra izan zuelako. Horregatik ezin izan zion abisatu Sherlock Holmesi, Baskervilleko xakur jozalari hark, Schoflenen arraza modukoak. Atzeti jarraitzen ziola beti Derrick seriean bezala. Baina Sherlock Holmesek bere lupa eta Watson doktoreaz gain, zazpigarren zeta zeukan oso baliagarria detektibe edo iezko garenean. Ez lapurrek eta ez gurpilek harrapez gaitzaten. Bai, eta azkenik gainera, pistolet eskuburdina zituen eta asko gustatzen zitzaion beste jartzea. Horrela gutxi libratu ziren gartzelaratuak izatetik. Baina bandiduekiko tratuari bakarri dagokio. Desberdina da benetako altxorra aurkitu nahi denean. Altxorra handi gehienak lapurreta eta erasotan pilatuak izan dira. Lurrean zaldun bide lapurrak izaten ziren eta itsasoan piratak. Haietako bat tipo gaiztoa zen, txakurroker bat. Barkatu ez da zure aurkako ezer. Burezur itxas lapurra izena zuen eta rapakinei lauts batean gorde zuen. Egun batean gizonei altxor kutsa zegoen tokitik ateratzeko agindu zien eta posto egin zen gutxienez hain aberatsa izateaz. Zeren bizitza osorako egurrezko hanka eta ezkerreko eskuan burdinezko gakoa behizituen. Primeran pentsatu zuten gizonek, orain harrapakina banatu egingo dugu, baina zer dela eta itxas lapur gaizto honek etzien emanez txamponik eta ez da perla bakar bat ere. Honek marinelei etzien graziarik egin jakina, baina ez da baitatzerik ez zuten ez, akabo. Beraz altxorrek beti traizioa, bortizkeria eta hilketa dituzte lagun, horregatik dira hilazgarria gauza hauek. Nervio handiko buruzagia behar da, ni bezala eta Sherlock Holmesen moduan, baina ez kezkatu, altxorra aurkitzean zuekin banatuko dut ni espain naiz, ez aldun bide lapurra eta ez da pirate ere, ni tolpatx zuen laguna naiz. Egia san, tolpas gurekin ez paseunde ezkenuke jakingo zer falta zaigun. Nik badakit zer falta zaidan, torta puska bat. Eta honekin amaitzen dira altxorrekiko osaba tolpatzen ipuñak, baina beranduegi. Altxorra rapatzeko mendian beti gora behar da igo. Eskerrak etxeak eurekin daramagun gazteluak oso hotzako mendira. Lasai zaite Oskartxo, laster zara beraztuko. Zer da hori nire irudikeria edo Frankenstein gaztelua? Ez, beldura daukat, 10 marraskilo etorrita ere naute sartuko. Utzi, eta jozeari koldarrak. Kamuflatu gaitezen belar eta darberdez. Honela belardia garela usteko dute, eta badakizue belardia ez dagoela zapaltzerik. Ea mugitu, kateatu adarroiek. Eta nahi duzuena egin baina ez zaizuela untxirik topatu. Bestela belar guztiak jango dizkizueta. Ospin belaretan nagoena uste dut. Utzi alferrikako berriketak eta guatzen aurrera. Bazekiagu goroldio asko duala, Oskar, baina orain goroldio petoa dirudi. Sesamo, ireki adi! Oskar, nondik atera duk formula hori? Honela, era misteriotsuan, gaztelu fantasmagorikoan sartzen dira. Non oso zulo itxura zatarra dagoen, hau da, fresko egiten du eta armi armasareak daude. Hara hor sagusa harrakaidean eta ontzak ere badaude, eta hirukotea beldurtu eginda. Ez beldurtu, muturzikin hoiek ongi ezagutzen ditut eta. Horrela beraz eta kontu handiz, aurrera jarraitzen dute hirurek. Beldur izugarria dute soinean eta askoz nahiago lukete berehala atzera egitea. Gainera, Randik behaztopo egin du kaskezur batekin, eta nahikoa izan da bere honetik ateratzeko. Buruma zapaldu dut, ederran txala da, joan egin nahi dut hemendik, etxera joan nahi dut. Gaizki egindako ume odolki, pare hori! Ez pasarete behar bezala portatzen kanibal bihurtuko naiz! Txiki egin eta baretxuriarekin jango zaituzte! Haze tripa festa! Ea orain, sua pistera! Hotzak nagota, honek Europako ezkailua ematen du! Eta orain Frankensteinera da prestatutako saltxitxa pare bat zer deritzo zue? Burgosko gaztarekin regimenean nago. Gorroto zioat Burgosko gaztari eta gainera gauza batez gogoratu nauk. Damatxuriak ez harrapatzea espero diat.
Dama txuria ordea elaberri eta filmetan bakarrik azaltzen da, eta ez da egiazkoa. Aizue, orbean eserita daude irurak eta dama txuria azalduko ote zaienaren beldur dira. Guazen, aurkeztu egingo diegu. Azpaliko urteetako moduan, txuriak dira orain mamuak, beraz deiturarik hautsi gabe, garai ezagun honen alde. Eta horrek isilik karatu erantzurrildurik, eta jarri oiuekin ikutziko du beldurturik. Dama txuria! Zer, Burgosko gazta? Dama txuria! Txorakeriak. Oso beldurgarria da! Gazteluko mamuak! Dama txuria zaten diozuena, korrika egiteko holtzu eman alde egiteko agintzen du berehala! Nik uste dut hiru hoiek ospitalera joan behar dutela. Esaerak dioenez, Frankensteinera korrika sartu eta medikoaren gana itota heldu. Nire ustez mamuak antzezten ez dugu parekorik. Eta paltasunez esan dut garekuntza nire estrategiari esker izan dela. Tipo honek ez du amonarik nonbait. Beno mutilak onaino zertara edorri garen ahaztu baino lehen, hasi gaitezen altxorraren bila. Aurrero ingeniari, gidagoitzazuak jan despentsa aurki dezakegu. Bila dezagun sarrera sekretu bat, normalean altxorra egoten den gelara joateko izaten dira. Beren lehiakideak jokuzkanpo utzi ondoren, gure kakarraldoak gaztelua aztertzen hasi dira. Egia esan beldur pixkat badute eta dardarka ere ari dira. Baina altxorra aurkitzeko esperantza dute, eta horrela berats bihurtuko dira. Londresko hildako begiak. Iztuta gaitezen! Jakinaren gainean jarriko zaituzten, eta ez dizuet bi aldiz esango. Bizia estimatzen baduzue, ez aurrera jarri. Lagundu idazue! Arambularen airekoen sare batean eta neu bakarrik ezin naiz askatu! Gozian ja duela dirudi. Arambula, hitz egizu berarekin! Mesedez urdainen ez dizu bat ere honik egingo oso garratza naiz! Autatxo, abioa! Gauzak osoa! Ez da egunero horrelako pieza bat harrapatzen ez hori. Harrapazazu apetituz, hori sendoagoa da eta ni baino asko zere xapurra ez horrela ipini, bigmuntuko zaitut, gero lehortu eta gabonetarako gorde. Otordu ederra izango da, bai. Ez aldiz duet esan hemen nire aideetako asko zeudela, goiko hori otelo lehengusua da, askatu tolpas, nire laguna da eta ni arambula nauzu. Zu altzara arambula armi armadotorea egina zaude. Otelo Afrikara darrekoa dugu eta lehen beltza zen. Badakizu nik zuregatik edo zerekitan. Orduak izun mitu ere egin. Nire muturra. Urbildu hona lehenguzu usadio zagarrian agurtu behar dugu elkar. Esker, esker, armi armazalea beti josten, esker. Otelo alta honen izena. Bai, hori xedu izan. Basoetako bat garagardo astinduaren etxean bizi zen. Adinkantik hartu zuen poeta handiak izena eta gainera josten ere berak erakutsi zion. Zentzugabea da, Otelonek emaztea ito zuela eta Oteloek gaztelu beldurgarrietan bizi beharra, baina hemen zaudenez apustu altxorran ondagoen badakizula. Zazpiren urteotako kontuak dakizkeit eskuineko bide sekretu hartu eta gero ezkerretara jo. Ez paninduzu jakitza tarrapatu neronek aurkituko nukoen. Eskerrik asko. Zortean izan eta eskuinak familiari. Zeu ere, ondo izan eta eskuminak guztiei. Tolpatxonek izugarrizko apetitua ireki dit eta Oskarunanoak kontxerbako kakarraldolata bat hartu eta jatera. Kakarraldoak eskuineko tunel sekretuan barrena abiatu ziren. Gero ezkerretara jo, eta bidearen tarte batean, zaldun baten armadura zaharra zegoen tokitik pasatzea egokitu zitzaien. Gizona erratu egiten dela, baina baita kakarraldoak ere, eta ez nola nahi. Latako zaldun honek eraso egiten du! Jarraitu niri korridore amaitu arte! Mamuen isiltasuna usten duenak, mamuen ez batak hilko du! Azken zatiak atea itxi dezala! Kakazarra ate horpoak erdoidu zaizkit! Zer egiten du mamu zaldun batek ate horpoak erdoiltzean? Bazirrikituetatik mamu gizan pasa eta beldurra sartzen du. Horain kakarraldoek beldur handia dute, batez ere kirkiltxok, bere burua izpilu batean ikusi baitu. Etxera jo nahi dut neure telebistarekin, mamua politagoak dira! Kirkiltxo badirudi bere honetik irten dela. Aurrera jarraitu beharko genukela iruditzen zain.
Mamua gustora gaude ikusita, oio eginda mazoaztela korrika. Aiztue, eta txorra zer! Geldi ez aurreratu inbeste! Orain zer gertatzen da? Begira ona, zer eskutatzen ote dute ate hori latzea? Altxorraren gelako atea izango da. Bailen aurkitzen espadugu gosak paseta txora biatu egingo naiz. Atea askotan erabiliko dute ez daukar armazanerik eta... Belarria hurbilduko dut, agian perla kontatzen ari dira eta entzun egiten da. Eta aurrea baldin badago? Honena sartzea izango da. Gaizkiaren arranoa naiz, arrano hiltzailearen semea. Nire zarpekin altxorrari heltzen diote eta inork ezer nahi badu, mamuekin dantzatzera bidaltzen dut. Batek tolpas badu izena, eta altxorraren atzetik badabil horrelako erantzunak ez du gustora uzten. Beraz, eskilarak eta kutsari heltzera doa, baina atzaparkada batek eskilaretan goitik beraino hankaz gora botatzen du. Guazen eraso! Gure lagunek ez zuten uste hau abietatik arrautzeak ateratzea baino zailagoa zenik, baina ez zeuden zuzen. Haize indartsu batek aurrez jo ditu, eta hormetatik haserre dauden hiru mamu irten dira. Es kann passieren, dass es anders kommt, als man denkt. Man hebt den Arm und schon hat man sich die Hand verrenkt. Man sucht Gold und kriegt einen Kieselstein. Nicht jede Traube schmeckt nach Wein. Schlechte Zeiten im Paradies. Von Früchten auf hohen Bäumen darf nur ein Riese träumen. Bizia arriskuan balute bezala doaz. Baina antzemango zenuten bezala, mamuak ez dira ingaiztoak. Eta lortu nahi izan duten bakarra izan da, haserrerik ez sortzea altxorra dela eta ez dela.